Etaren agiri baten inguruan hizketan ari gara, bere alakoan iritsiko ote den agiri baten inguruan. Zer dakizuzuk horri buruz, Urkullu jauna? Nik honetaz badakizue publikoki ez duela inoiz haulako ariketarik egiten. Nahiko nuke izatea, eta nahiko nuke gainera lehenbailen izatea. Zure alderdiko, Euskal Alderdi Jeltzaleko Euskadi Buru Batzarreko presidenteak esan du berak espero duela datorren larunbateko manifestaldia baino lehen izatea, besteak beste bere iritziz behintzat izan daitekelako nolabaiteko bultzada bat manifestazio horrentzako edo. Izan egin dira orain arte ere olako datorren larun batean izango den manifestazioaren aurrean adibidez izan egin dira olako agiriak. Baina nik espero dudana da beste agiri mota bat, eta agiri horrek esan beharko luke behintzat armagabetzearen iragarpena izan beharko luke eduki bezala. Eta uste duzu berehala izango dela hori? Esan egin dut nahiko nuke lehenbailen izatearena. Lehenbailen zer da zuretzat? Ez itxaroten egon beharra izana 6 hilabete. Hemen esan dakoa, duela 2 urte terdi izan egin zen etak bere ekintza armatuarena edo indar ekimenarena bertan bera utzi egiten zuenarena. 2 urte terdi geroago etorri egin da kakotxartean preso politikoen bere agiria. Horrek esan nahi du bere mundu hori kudeatzea, barne kudeaketa hori ez dela hain erreza izaten. Eta hori ere kontutan hartu egin behar da, baina espero dut ez izatea hau elektoralki erabiltzen den estrategia bat. Beraz, 6 hilabete baino lehen diozu. Espero dut. Espero duzu 6 hilabete baino lehen izatea. Urkullu jauna, desarmea etak egiten duela esan da gero, hori egiaztatu egin beharko da, egiaztatu egin behar du Espainiako gobernuak, egiaztatu egin behar du nazioarteko komunidadeak, hortarako prestutasuna nolabaiteko bideren bat ireki beharko du Espainiako gobernuak, edo gaur Paul Riosek esaten zuena ontzat ematen duzu, agian Euskal Autonomi Erkidegoan edo Euskal Herrian beste motatako adostasun batek nolabait egiaztatu dezake desarme hori. Hemen denetarako tesiak daude, eta orain arte ere, gauzarik eta harrigarriena da, nola orain arte erakunde armatu bat denak, berak armagabetzearen planteamentu bat izan ahal izatearena eta estatuak horri muzin egitea. Harrigarria da. Beraz, egia da, armagabetze prozesu bat baldin badago, hori egia estatu beharra dagoela. Eta ez dela muzin egin behar horlako iragarpen bati. Nork egin beharko lukeen egiaztatze lan hori, estatuaren ordezkariek edo estatuaren aldetik Espainiako gobernuaren ordezkariek ezetza esan egin dute behin eta berriz. Etak pentsa dezake edo ezker abertzaleak pentsa dezake Eusko Jaurlaritzak edo Eusko Alderdi Jeltzaleak kasuan interes bereziren bat duela Eusko Jaurlaritzak edo Eusko Alderdi Jeltzalea horretan egotea. Zu prest zaude edozein kasutan? Ni prest nago baterako zein besterako. Nire lana kasu honetan eta prozesu honetan orain arte izan egin dudan betiko jarrerari eutsiz izan da laguntzearena. Beti. Bai aieteren aurretik, bai aieteren ondoren, beti izan da laguntzearena. Neurri handi batean diskrezioz. Eta ez da horretan protagonismorik bilatzen ari naizenik. Baina egiaztatze prozesu bat izan egin behar da, edo egiaztatze keinu bat izan egin behar da. Nork egiten duen, niri bosta sola. Baina norbaitek egin behar du. Nazioarteko eragile batzuk izan egin behar direla, edo ordezkari batzuk izan egin behar direla, ondo. Bertokoak izan egin behar direla, ondo. Jaurlaritzaren ordezkariak izan behar direla, ondo. Segurtasun sailburuak bere momentuan ere esan egin zuen, ertzaintza prest legoke hori egiteko. Edozein kasutan gero onartua izan behar du. Onarpen bat jaso behar du, beraz, estatuak ere onartu behar du erabat edo bestea baliogarria izango dela beretzat. Sarri gertatzen delako urrats bat eman eta urren nagokoa eskatzea. Baina Espainiako gaur egungo gobernuaren aldetik hori da ikusten ari garena. Ez dela bakarrik armagabetzearena, baizik eta disoluzioarena, bertan bera guztearena. Eta hori ere aldarrikatu egiten dugu, baina ez dut uste Espainiako gobernuak behin armagabetzearen akeinu bat izanik, eta besteren batzuk egiaztatu egin ondoren, ez dut uste Espainiako gobernuak aitzakiarik izan beharko lukenik hori ontzat ez emateko.